Ola disboniturik jarri ziran biak, karta zententitzeko elkarren berriak. Formalidadiakin jartzeko egiak, baina lo ez iran egon ama horren berriak. Ezin egon zan ama itzori sufritzen, beriala azizan kartak detenitzen. Intentzio handiaz eskontza galdutzen, Juanitak alakorik ez eban pentsatzen. Izango dira haserre gurian, ez naute mudatuko eternidadean. Esposatu nahi nuke kariño honean, Antonio Maria etortzen danean. Alde batera horrelako lanak ez ditu nik ikusten zu bezala dama. Nahi baditu zu hartu horra eta fana, giatuko zaituzte aitak eta ama. Ama ez niri esan horrelakorikan, ez dut ni bestengana amodiorikan. Ezin alegre leike nere barrenikan, komenetzia ona izanagatikan. Amaren malizia korreora joan da, Antonio hil zala egin zuen karta. Juanitaren tristura maitia izan da, engainatu du beste gezur bat esan da. Amak esaten dio Juanita neria, galdu da diotenez Antonio Maria. Nik bilatuko dizut beste bat obia, maiorazko interes askoren jabia. Denbora kumplituri galaiak abian, zer pasatu otesan haren memorian. Kartarik hartu gabe joan zan aspaldian, inozente sartu zan jaio zan herrian. Hau da lehendabiziko esan zen duena, zer da musikarekin honratzen dutena. Makesaren alaba kalian barrena, esposaiu azala arbiak zuena.
gaba pasatu e.